posizionatu mailan, 3. gaur behazain goloinaz proba honetan, Euskaldun txapelketaren baitan, egun polita estreinatzea podiumea etxeko errepidetan. Bai, oso polita, azkenen Teiriartik pasatzen ginen, txikitatik bertan entrenatu izan dut eta horrik hasi izan dut bizikletan ibiltzen, hasi que oso emotiboa bai, niretzat. Esprinta justu izan da, behazango esprinta taldein handiakin zai ezaten da oso estu dalako. Bai, kurban kasero egin naiz, pedalakin joet, eta libra bain dut, baina gero bukaeran, hori, lortu dut 3. postutxoa, Gantzabal bukaeran aurreratzen, eta hori. Esaldia juntenean zuek lasai altzinaten, tarte hartu du, Aitor Agirre ere hor zegoen, baina tarte handi horrekin, ez dituzte zuei harturarekin ikusi, Eulenek edo Telkomek hartu behar izan dute, nola junda lasterketaz. Claro, Aitor olako situazioetan txerrindulari oso handia da, eta baganekin olako situazio bat ondo kudauko zola. Nik nire partetik justo hor pintxau indez, fugain danen, nire ilusia fugan sartzea ezan, baina eta hori, Aitorrekin jundie, eta atzetikan lasai egin zen, bai. Zorionak. Hala, eskerrik.